Eta gaurkoan, kolaboratzaile batekin politika kontuak izanen ditugu, Maite Iturrerekin. Frantziako hauteskundeak atzo izan ziren eta honen inguruko analisea eginen dugu. Arratsaldeon, Maite, eta ongi etorria Xaloara. Arratsaldeon, mila esker. Bueno, esan dugu moduan, atzo izan ziren Frantziako hauteskundeak, lehenengo itzulia ospatu egin zen. Azaldu guzu pixkat zein den Frantziako hauteskunde sistema, zeren gurearekin ez dauka zer ikusi askorik, ez? Ez berdina da, bai. Bai. Frantzian dutena da sistema semi-presidenzialista bat, beraz, estatu espainiarrean dagoena eta estatu batuetan dagoenaren arteko zerbait, erraz errateko, badago den jebar dura asko, baina nola eta erraz errateko. Eta orduan horrek erran nahi du, ba, alde batetik hautatzen dela Asamblea Nazionala, kongresua litzatekena, diputatuak, senadoriak, eta bertsalde batetik hautatzen da presidentia. Ez da estatu espainiarrean badakigu ba kongresuko hauteskundeak egiten direnean gero kongresuan dauden indarrek hautatzen dute beren arteko norbait, ez? Izateko ba gobernu burua. Ba, Frantzian ez da horrela. Frantzian zuzenean bozkatzen da presidentia eta hori da atzo izan zen. Bueno, atzo izan zen lehenengo itzulia. Ze gero gainera egiten dute bai hauteskunde legegileak, hori asamblea hautatzeko hauteskundeak eta bai presidente hautatzeko hauteskundeak bi bueltatan, lehenengoan aurkezten dira indar guztiak, edo alduten guztiak eta bigarrenera pasatzen dira bakarrik bi bozkatuenak. Beti ere ez baldin bada gertatzen eta azken aldian ez daula izan, ba indar bakar batek lehenengo bueltan erdia baino gehiago erdia gehi bat, ez? 151 baino gehiago lortzea. Hori gertatuko balitz, etzen bigarren bueltarik egonen, baina normalean izaten da bigarren buelta. Bueno, lehenengo itzulian, lehenengo biek bozka gehien jaso dute Le Pen eta Macronek, ez? Oixe. Zenbat hautagai izan dira gutxi gora bera osotara eta zeintzuk izan ziren pixkatora labur-labur? Bai, bai. Hamaika hautagai zeuden. Kasu batzuetan alderdiek sustengatutako hautagaiak eta bertze kasu batzuetan pertsona independientek edo individualak lortzen dutenak bona egituratzea beren inguruan mugimendu edo sustengo sare bat eta aurkezten dutenak beren buruan. Hamaika orotara, baina hoien artean alde nabarmena dago eta gero emaitzak ere begiratzen badira lehenengo bortzak erran aldugu eta gainontzekoak, bai, bertzeak nolabait residualak dira, duten sustengoa, baina lehenengo bortzak bueno, pues jarra mazalantzasko zegoen nola gelituko zen, ez? Atxoko emaitza bortz horien artean. Bueno, lehenengo piskatolan aipatzearen zeintzuk ziren, ez? Hor burua zihoazenak Macron, bera, Macron izan da maitzo berena atera zuen atzo, 124 inguru eskuratu zuen. Macron duela 3 urtera arte iaia ez ezaguna zen pertsonai bat da, gaztea, 29 urte ditu, ekonomilaria, banketxe munduan ibilitakoa, eta ba, nolabait politikara sartu zen Hollande presidentearen eskutik ekonomia ministro bezala. Baina hori duela bi urte pasatxo. Eta, bueno, hortik gutxira ja hasi zen, bueno, ba, diferentziak iritzi ezberdinak izaten Manuel Valls eta Hollande berarekin, eta, bueno, azkenean utzi zuen. Baina, ba, bai, bueno, gai izan zen bere inguruan egituratzeko mugimendu bat, berak horrela deitzen dio, gainera mugimendua En Marche, ez? Martxan edo abian izenekoa. Orduan nolabait errateko, ba, outsider erraten dena, ez? Kanpotik hau da, ez da betiko kargu publiko edo kargu politikoetan ibilitako norbait. Dola gutxi iritsia. Gero Marine Le Pen, hori igual asko zere gehiago entzun, bai, hori da bere jarrera hori eurofobo, xenofobo eta oso muturrekoengatik, ezta? Ba, bueno, bere kasuan bai, bera da berak nolabait oinordetzan hartu du Front National alderdia bere aitarengandik. Arazoak izan ditu bere aitarekin, bueno, ba, baita bota zuten alderditik eta bar, baina bueno,
bada, osea, trajektoria politikoa duen zendi bateko kidea eta eta hoxe. Eta Marine Le Penek uneko 21 pasatxo ere eskuratu zuen. Beraz, nahiko gertu ibili ziren bi hoiek, buruan litu zirenak. Gogoratu behar da, duela, bortz urte, Marine Le Penek oso emaitza onak izan zituela, lehenengo itzulian, baina ez zen pasatu bigarrenera. Mm-hmm. Bai? Orduan, hor bada alde bat. Eta honek gogorarazten du, duela 15 urte bere aita bai pasatu zela bigarren itzulera. Mm-hmm. Beraz, askotan orain solasten denean Front Nazionalen kontua ja ikusten da dela, hainbat urtez ja hamarkada eta terdi gutxienez daraman, fenomeno bat eta ematen du increscendo doala, ez? Gero tan diago. Gero, zegoen ere leian François Fillon. Bera errepublikarrak alderdiko kidea, errepublikarrak dira lengo UMP, hau da, lengo Sarkoziren alderdikoak, bai, fiskat kokatzeko. Berak bai, badu trajektoria politiko luzea, eta kanpaina honetan, arazoak izan ditu, iruzurrarekin, Bai, hori da. Horko komunikabide batean, nolan epeka joan dira ematen berriak, nola, antza denez, bere garaian, bere emaztea eta semealabak kontratatu zituen aholkulari bezala, ez? Oda, diru publikoarekin ordainduta berak zuen karguari esker, baina ez omen zutela lan hori burutu, hainbat kontu joan dira ateratzen, inputatua ere gertatu da denbora honetan, orduan, bere alderdia saiatu da, kanpainan bertan, konbentzitzen bera, etzela egokia, segitzea aurrera, baina berak badu babesle jarraitzaile sare handi bat, horiek manifa ere antolatu zuten, eta eutsi zion nolabait bere hautagaitzari. Mm-hmm. Bai? Baina, ez da nahikoa izan pasatzeko bigarren itzulira, dena den hor gelditu da, ia 120 eskuratu zuen. Mm-hmm. Eta nahiko, nik uste dut hori ere nahiko harrigarria dela, atera diren halako ustelkeria edo interes erabilera propioen kasuekin erraunguratxu ditzen zait, alata guztiz ere halako emaitza ikustea, ez? Mm-hmm. Oso bertzingandik oso gertuko. Gutxi ez duelako atera. Hori da. Egon da hor, puntu eta zerbaitetara, bigarren itzulira pasatzetik, ez? Orduan, gero bazagon eta ordenian ari naiz, ez? Gehien eskuratu denetik, gutxien eskuratu denera, Jean-Luc Mélenchon, horrek ordezkatzen du muturreko eskerra edo hau da oso jarrera eskertiar gogorra bai Hollandek egindako sozialiste frantsesek egindako gobernuekin eta baita Europarekin ere, baina Marine Le Penen kontrako norabide batean. Europaren kritika, Europaren sistemaren kritika, baina izuzen ere, aski ez delako eraikitako Europa, ezta? Hauxe, Mélenchon badator sozialismotik, alderdi sozialistatik, bere garaian ministroa ere izan zen, eta bat, baina hori bihurtu zen oso kritiko alderdi sozialista izaten ari zen liberalismo oranzko joerarekin, bai? Orduan horregatik nolabait gelditu da, nik ez dakit bera joan den eskerrera, edo alderdi sozialista mugitu da, eta orduan bera agertu da eskertiarrago bezala, bai? Baina hori da, eta berak lortu du konektatzea gehien bat jende gaztearekin, eta jende apalarekin ere bai, eta nahiko emaitzona izan du, hori 1,96 uste dut, Fillonetik nahiko gertu. Eta hori garrantzitsua da, zer berak ere ez du alderdi baten sustengoa propio. Alderdi txikiago batzuk bai, baina ez da sozialismoaren hautagaia. Sozialismoaren hautagaia dena, edo zena, ezen Benoit Hamon baita ministru izan dakoa, eta honek euneko seia eskuratu du. Hau da, izan da ikaragarrizko porrota sozialismo frantsesaren zat.
Bueno, aipatu ditudan hauekin, orduan, azkenean nolabait bi bosgarren errepublikako bi zendi politiko nagusiak eta gobernuan txandakatzen ibili direnak. Jarri dira kolokan, bueno. Jarri, gelditu dira bigarren itzulitekat. Bigarren itzulitekat. Ze, Fillon, la republikaneko, ozea, hautagaia gelditu da kanpoan, eta Amon, sozialistena, ere bai. Sozialisten kasuan gainera oso emaitz txarrarekin, ba, uste dut 60. hamarkadatik izan dako emaitzik txarrena. Orduan, panorama da, panorama bat, non hori lehenengo aldiz, bi indar horiek, sozialistak eta UMP, republikarrak edo kontserbakorrak, errateko, bai arrasago, ulertzeko, biak gelditzen dira, bigarren itzulitikat, beraz, presidentetzatik at geldituko dira. Lehenengo aldiz hori, eta hori bai dela lurrikara. Gero, arestia baipatzen nuena, Fronte Nazionala sendotzen ari da. Zendotzen ari da. Paradoxa duena da, claro, gero, seguraski, eta igual gero zehitzen dugu horretaz olazten ez, bigarren itzulia baliteke gainontzeko guztiak beren aurka elkartzea eta ez lortzea presidente izatera iristea, ez da? Baina ikusten da, zendotzen ari dela denboran eta oso inarri zabala duela. Ikusten duzunean gainera, gaur begiratzen duen egunkari frantxez batean mapa, ez? Osea, regioen mapa Frantzian, bueno, departamento nao betorranta, eta klau koloria oso erranguratxoa da duen presentzia. Lehenengo itzulian ari da irabazten toki askotan, eta ja irabazi du erregio hauteskundetan eta udal hauteskundetan. Zailtasuna dute bigarren itzulia. Eta gero, bueno, hori nolabait, bueno, ez dakit, indar berri, mugimendu berri, alderdi ez, ez dira alderdiak, baina hori agertu direla, edo zaskiago hori Macronen kasuan, ez? Bueno, ba, azkenean hor dago eta lako maitzak lortu ditu, ba, berez alderdi klasiko baten babesa izan gabe. Bueno, ikusten da hemen ere, ez? Zait, Espainiaren kasuan nahi ez, bipartidismo hori pixka bat hautsi egin zen, Frantzian guztiz buskatu da, ez? Bederen presidente etxari begira. Gero izan ditu asanbladarako hauteskundiak, hauteskundia legegila, eta hori bertxe historio bat izanen da. Zerra zoi ikusi dituz adibidez Frantzian, ez ba, tradizioz beti kontserbadoreak eta sozialistak izan dira, bigarren itzulira behintzat iristen zirenak, ez? Eta gaur egun hori horri buelta eman zaio, ez? Eta ez dira ez da bigarren itzulira iritsi, zergatik gertatuko zen. Bada, ez da bai da handia horren inguruan, baina asko aipatzen dute hori, bosgarren errepublikaren eskema, eredua, sistema semipresidenzialista hau, eta nolabait ja gainberan dagoela. Bai, gainberan dagoela, gero horri batu zaio, ba, azken urteetako krisialdia nola bizi izan den, Europarekiko jarrera, gero immigrazioaren fenomeno, ez dena berria, baina... Frantzian gainera, ez? Ez da berria, bai, ba, urte asko ditu, baina afera da nola integratu diren, edo, bueno, ea lortu den integratzea etorri zirenak bere garaian, ez? Kolonia horietatik, Algeriatik, Maroko eta bar, eta gero horri gehituta gainera azken urteetan bereziki terrorismoarekin, bueno, ba, dauden kontu guztiak. Orduan, batzuetan, nik pertsonalki uste dut, ez daudela zuzenen lotuta immigrazioa edo immigrazioak izan ditzaken arazoak terrorismoarekin, baina bai, diskurtso, askoren diskurtsoan lotu da. Eta hor bada zailtasun bat, hori, mugak jartzeko, nola baita, realitate berri horri, aurre egiteko, ba, Frantziak edo frantsesek bere buruaren gan duten kontzeptziotik. Bai, zerskenean, bueno, bakigu Frantziak, bueno, hori, la grande, handitasun horren sentimendua oso errotua dagoela, alde batean oso, nola erranen dut, planteamendu filosofiko sakonak daude, lotuta irautz frantziarrak, bueno, hori, utzitako hainbat, bueno, oinarriekin, ez, ba, mundua ikusteko oinarriekin eta hainbat printzipiokin, baina, klaro, hori jartzen dela zalantzan, egoera berri batzuen aurrean, eta, bueno, azkenean ikustu dut dela pixket nahazmen zentzazio bat dagoela, eta, klaro, nahazmen zentzazioen aurrean guztiok zaiatzen gara
ziurtasunak bilatzen, ezta. Eta orduan nor izan da gai ziurtasunaren irudia emateko, ez edo lasaitzeko jendea nolabait edo zerbait bueno, sorry, gauzak argitzeko nolabait nahazte borrazte hortan. Ta nik uste dut hoiek joan direla. Gaur ikusi dut justu L'Express egunkari frantsesean alako izenburu bat, zen editorial bat, uste dut nahiko adierazgarria zena. Ongi doan Frantziak Macron aukeratu du. Gaizki doan Frantziak Le Pen aukeratu du. Eta ikusten badira batek eta bertzeak egiten dituzten planteamenduak, ba, oso antagonikoak dira, eta ba, pixkat hori izlatzen dute. Azkenean, ba, alde batetik globalizazioa, Europar integrazioa, bueno, horren baitan eroso edo erdi eroso daudenen jarrera bat, eta ba, kontrara ba, baztertuak sentitzen direnek, Frantziaren tokia galtzen ari dela sentitzen dutenek, beldur direnen aukera. Zut, neko erragunkuratxua zela, eta ongi laburtzen zuela, ba, gertatutakoa. Bueno, arain, ikusita zeintzuk izan diren atzoko emaitzak, alderdi gehienek Macronekiko babesa eskatu dute, ez? Bai, bai. Hori da pixkate, lehen erraten nena ez, Fronte Nazionalak duen paradosa. Gero eta hauteskunde gehiagotan, lehen itzulian, kriston emaitzak izaten ari da, baina, klaro, bigarren itzulira pasatzerakoan, gainontzeko guztiak, nolabait, beraik erratzen duen bezala, Errepublikaren defentsan batzen dira, berdin zentro eskuina eskerra, eta garaitzen dituzte. Bai? Eta bueno, hori bera ja igartzen da maiatzak zazpiko bigarren itzuliari begira. Bertzautagai gehienek, bueno, txiki batzuk oraindik txiki diot, lortu, maitz txikian lortu duten batzuk oraindik ez dute bueno, bere buru argia adierazi, eta nagusien artean Jean-Luc Mélenchon da momentuz boska zuzenean eskatu duena Macronen txat. Bai, ze berak erraten du hori, Macronek ere ez duela ba, Frantziaren aterabidea suposatuko. Bai. Baina bertzeak bai, filion oso argi errantzuen atzo, ba, berak ez zuela ikusten abstenitzea zentzuzkoa edo arduratsua zenik hori, Fronte Nazionalako indar, zen bezalako indar bat hor lehian egonik, eta Macroni babes emateko eskatu zuen, eta Amon aldetik ere antzeko. Orduan, litekena izan daiteke bigarren itzulean Macronek askoz ere babes gehiago izatea Lepenek, baino gainera berak badu bertze abantaila bat, eta da bere diskurtso osoan bera saiatu dela politikaren erdigunean nolabait kokatzen. Hau da, zentro eta ezker eta eskuina artean zentroa. Batzuetan erraten bera bazela eskuin eta ezkerrekoa, eta bertze batzuetan erraten ez da eskuin ez da ezkerrekoa. Baina zera da bere posizionamenduagatik errazago duela alde batetik eta batzetik boskak lortzeko. Aldiz, Marine Le Pen dago oso eskuinean, oso muturrean gainera, eta orduan horrek beti errazten zailtzen du, ez? Ba, bez batzuk bilatzea. Orduan, nik uste dut orain kontua egonen dela, gehien bat, bueno, presidentzialen bigarren bueltari begira, ba, ikustean zen olako aldea dagoen, bien artean. Eta horrek zer erran nahi duen. Hau da, Le Penek lortzen badu oraindik emaitzako betzea, nork mandio babesa eta zergatik, eta bueno, zaiatza pixkat hori ulertzen. Eta gero, ez da aztu behar, hasieran erraten genuen bezala, ba, asamblada hor dagoela, eta asamblada aparte antolatzen eta aukeratzen dela, eta hori ekainean izanen dela. Eta orduan, hor egonen da, gero, bai eskenean... Bueno, saltzan diena, eh? Saltzan diena, eta hurrengo urtetako, bueno, ba, politika amarraztu alduena, ze, klar, bi hauek, Macron eta Le Penek ez dute gaurkoz ez dakate berezko indarra Asamblea Nazionalean.
Claro, beraiek ikusko dugu, aber ea egituratzen, bueno, Front Nazionalak baditu gaur egun bi diputatu, ez aurkeztuko da, ba, ikusi behar da en marx, ez, Macroneko mugimendua, nola aurkeztuko den, ea aurkeztuko den, bilatuko dituen aliantzak, hori nik uste dut, mendik aurrera izanen dituzela hor, hainbat azte nahiko mugituak, bai. Baina hori izanen da garrantzitsua, gero ikustea, nola gelditzen den osatu Asamblea Nazionala. Dena den ez da hitze pasatzen den, ez, baina azkeneko urte hauetan bai irudi krisiarekin batera, ez, bai eskuin muturreko alderdiak eta ezkerreko, ez, ezker muturreko alderdiek hartzen dutela botere gehiago edo, ez? Bueno, nik uste dut igual testuinguruak laguntzen duela, ba, hainbat herritarrek gehiago entzuten proposamenoiek egon dira, beti egon dira, baina afera da, ba, igual, testu inguru ekonomikoa, soziala, ona bada, positibo, oroar, beti, ez? Bueno, kontserbakorrago bihurtzen da jende guzia, erran dut, ba, bestera, ez, daukaguna, eta, bueno, ba, moderazioaren aldekoagoak, nola baita errateko. Baina gauzak azten direnean mugitzen, jazten zara, zalantzan jartzen. Eta mugitzen bada, pues hori, indar klasiko nolabait errateko, ez? Babesten zutena, klar, zalantzatan jartzen dituzu ere indar horiek. Gai ez badira, ez? Ba, mugimendu horiek kontenitzeko, eta orduan horrek ematen du tarte gehiago, ba, muturretatik, pues, egon daitezkeen kritika, bueno, jendearen gana helarazteko. Bueno, bukatzeko, atzo izan zen lehenengo itzulia, bigarren itzulia maiatzaren zazpian izanen da. Bai, hemendik bi aztetara, bai. Eta hor jakinen da nork irabazten duen. Bai, hori ja izanen da, holan, buruz burukoa, Macron Le Pen, eta hori ja Frantziak izanen du presidente berria. Baina, hoxe, erraten genuena, gero ikusi beharko asamblada nola geldituko den, hori ekainen izanen da. Eta tira, gero, gainera hau garrantzitsua da, ez bakarrik, Frantziagatik, guretzat ez, hor ondoko herrialdea, eta baina Europar Batasuneko proiektuagatik ere. Oso planteamendu ezberdinak dituzte bat eta bertzeak. Eta, bueno, Brexitaren ondoren, Trumpen garaipenaren ondoren, eta nazioarte mailan edo bederen mendebaldeko munduan, ez? Europa eta Estatu Batuen arteko mundua, hori, gertatzen ari dira gauza oso sakonak, oso denbora gutxian, eta... Aldaketa asko, ez? Eragin ditzakete. Bai, ze, klaro, pentsatu behar dugu, a ber, Brexita ja... Ba, dirudi, egintza bat dela, oda, ja, ezea, Erresuma Batuko gobernu buruak eskatu du, bueno, ja, aktibatzea, bai, hauteskundeak, baina lehen da bizi Brexita, oda, aktibatzea, ez, erratea, ja, errandio Europar Batasunari, haizu, bagoazela, negozia dezagun. Bale, pentsatu behar dugu, hori, bueno, hauteskundeak izan nendira tartean, baina, azten denean negoziatzen, eta akitzen denean negoziatzen, eta Erresuma Batu ateratzen denean, zeintzuk izanen dire herrialde potentenak Europar Batasunaren barruan. Izanen dira Alemania eta Frantzia. Baina, bada, alde bat, oso importantia Alemania eta Frantziaren artea. Frantzia dela potentzia nuklearra, Frantzia dagoela Nazio Batuen Segurtasun Kontseiluan, eta Alemanian ez dago. Bai, ekonomikoki, hor daude, buruz-buru, Alemania pixketik egiteago, ez? Baina, bertzalde horretan, ez segurtasun, defentsa eta kontoietan guztietan, Alemaniak ez du nazioarte munduan eta Nazio Batuetan Frantziak duen indarra. Orduan, hain zuzen ere horregatik ere, oso garrantzitsua da, Frantzian zer gertatzen da, ze jarrera hartzen da. Ze Le Penek erraten du zuzenean, Europar Batasunatik ateratzea. Atera nahi du. Orduan, bueno. Bueno, ikusiko dugu bat zer gertatzen den. Mi esker, Maite Iturre, zuri. Eta ongi izan.